Erramu domeka ospatzen dugu. Niretzat, astean santu berezi izango da. Oso berezi. Aita barik ospatukot. Joan jatan aita eta beste ikuspuntu bategaz. Behituko dut ostu dut aste osoa. Beste ikuspuntu bategaz. Jangoikoaren maitasuna nola sartzen da gure bizitzetan. Torsegatik irakurgaia lehenengoa. Gogortu dut aurpegia, arkaitzalez badakit ez da ez nazara lotxagarri izango. Naiz eta iuntasunan egon, naiz eta minduta egon, naiz eta bakardade utzien egon, jangoikoa gure ondoan jarraitzen du. Guk egiten dugun bibilbidea, gure ondoan egiten da. Eta horregatik, salmo esan du, zergatik itxin oso eskutik, esateko ez daugala egin. Gure eskua hartu eta aurrera egiten dagoala. Aurrera beti, jangoikoa azken erainoa palioan gure daukagun iuntasunik handiena eriotza. Erakusteko bidean nolakoa dan. Eriotza arte joan zan, gero berpizkundea eukitzeko. Horretarako gauz deituta, bizitzeko, pasko misterioan be. Lukasen eskutik ikusten dugu pasiñoa. Eta pasiñoan agertzen dizen pertsonai guztiek ikusiko dugu, eta pertsonai bakotxak ikuspuntu bat erakusten dago. Bakotxak kutxean dago gagozanien, kutxaren oinazpean gagozanien, laguntzeko prest gagozanien, eta alde egiteko dugunien. Danok daukagu pizkatxu bat eta besteagaz. Eta onartu behar dugu non ipini behar dugu gure bihotza. Eta nola aldatu behar dugu gure bizitzan bihotz barritzeko. Jainkoa guztidun betiko, gizon emakumi guztiei apaltasun bidea erakusteko. Gure salbatzailea giza haragia harturik gurutzean hiltzean nahi izan zenduan. Egizuarren, hartu daiguzala gogoan beraren nekaldiko irakaspenak, haren biztueran parte izan daigun. Erramu domeka honetan, Jerusalenen sartzeagaz batera, gizakundearen misterioa gogoratuko dugu. Jainkoa dan Kristok, gizeteriagaz gartegatzen ditu bere une guztiek. Kurutzekuneak Kristok bere egiten ditu. Gutako bakotzaren bizitzan olakoa izan behar dagoen, geuri guztioi erakusteko. Kristok gu baino lehenago bizi izan dau, eta beraz, bizitzak eta berbak bizitza lurrean, bizitza bezala erakusten duzku. Egun batean guztiok, deitzen dugun eta etxipenean ez eroateko. Une askotan ikusten dugu beren berpiztere aintzatxoaren parte har dezagun. Jauna, zure semearen nekaldiari esker betorkigu laster zure barkamena, eta zure bihotzon beraz, moiguzuaren sakrifizio bakarrari esker, zeure errukia, gure kientxetatik merezi doez badugu ere. Parien gaineko buruzko otoitzean eskatzen dugu Kristoren pasiñoak bidea erakus dezagula. Guztioi, herriari, bere gaurkotzea bizten ari garan ospakizun honetan. Kristoren sakrifizio bakarrarena, gure salgamenarako bidea diren sakramentuei sarrera ematen duzkuna hori deitzen dutzago danok. Sakramentuen bidez lortzen dugu gure salbazioa. Sakramentu barik ez goaz inora. Berak pekatu bakoa izanik, pekatere gaitik onartu eman nekaldia. Eta errubakoa izan arren, gaizkile bezala kondenau eben. Bere bihotzaz garbitu ditu gure pekatuak, eta bere biztueraz salbamena lortu diuzku. Domikaretako prefazioan lehenengo referentzia eta garrantzitsuena aurkitzen dugu. Kristo errubakoa. Gutariko guztiak soroki maite dituena, eta beraz guganako maitezuna azken unera arte, gure bihurkeretan zain, gure konbertsioaren zain dago, gure bizitzako azken unera arte laguntzen duzku. Dimasek entzun izango dagoen bezala, gaur nire aitaren etxean nigaz egongo zaran arte. Hori da pekatari damutuok entzun dezakegun itxaropenik handiena, Kristok erakusten duzku zeuruko bidea. Gurutzetik urruntzen ez dana, haren ondoan gagozen guztion antzako bidea. Zeruak gurutze geltokiak ditu guztiontzat, baina prefazionek gogoratzen duzku azkena ez dela gurutzea, baitzen eta betiko bizitzara deituak gagozala.
jankoak guztioi eskaintzen deuskuna. Zure misterio santua zindarbarriturik otoizka gaituzu jauna. Zure semearen heriotzari esker sinisten dugun bizi betea itxarotea emundu eskunlez. Eman duzuaren biztueraz bizi hori eskuratzea. Eukaristia amaitzean jaunak misterio santu honek bizitzeko ematen duzkun sendotasunaz jabetu behar dugu. Zailtasun honetan fedez bizi ahal izan gaitezen. Fedorrek gutako bakotza indartu ahal izan gaitzan zailtasun honetan. Kristok Dimasi egindako promes gure bizitzetan indarren. Guztikin irrikatzen dugunaren erabako jaubetzaren ziurtasuna izan daiten. Oroitzapen mon bat, gaur hasten dana zen eta aste santua amaitzen ez dana, alelioaren inbokazio bikotza entzun arte. Zerbait ahaztu beharrari deitzen ez deutzaguna. Azkenengo hitza, jangoikoaren bizi. Begira jauna, zeure familia honi, honegaitik nahi izan eban eta Jesu Kristo gure jaunak bere bizia gaizkilen eskuetan itxi eta kurutzeko heriotzea hartu. Bedinkapen otoitza jangoikoari bere begirada gutako guztien gara, bere familiaren gana zuzendu dezan eskatzen duzku. Azkenera arte maitetu eta maite gaituen Kristok berrerosiak izan garanuk. Maitasun hori gure bizitzetan bizitzeko gai izan gaitezan. Eta maitasun hori gardendu dezagun, oraindik Kristoren barri izan ez dagoenak egunen baten, hura ezagutzeko aukera izan dezan.